14a aukeraturiko lehen eskolan sartu dira. Bildarratz hezkuntza sailburuaren esanetan, segregazioarekin bukatzea da lehentasunetako bat, eta gehitu du diru publikoz orainduriko ikastetxe guztiek batera lan egitea ezinbestekoa dela. Sailburuaren hitzetan, ikastetxen bere eragin eremuari dagokion zaurgarritasun indizera hurbildu dira. Kaixo, eguerdion, segregazioarekin bukatzea, hori da hezkuntza sailaren lehentasunetako bat, eta ildo horretatik zenbait neurri jarri dituzte martxan 2023-2024 ikasturteko matrikulaziorako. Behin betiko zerrendak eskuan, egindako aldaketek ekarri dituzten emaitzak nabarmendu ditu Bildarratzek. Zaurgarritasunaren beste elementu garrantzitsu bat da plazen erreserba. Diru publikoarekin finantziatutako ikastetxe guztiei plazen erreserba ofizioz ezarri zaie izen amatiko epean eskaerak jaso ondoren. Horretarako, zaurgarritasun indizea sortu da eskaerak aurkezterakoan. Familia guztiek haien egoera sozioekonomikoari buruzko inkesta badute. Bildutako informazioarekin definitu da zaurgarritasun indizea eta zein ikasle hartuko diren zaurgarritzat eta zein ez. Era honetan, eragin eremu bakoitzerako erreferentzia maila zehaztu da ikastetxe bakoitzean ikasle zaurgarrientzat, erreserbatu beharreko plaza kopuruarekin. Esan bezala, hezkuntza sailak ofizioz zehaztu du ikastetxe bakoitzerako erreserba eta zein helburuarekin. Eragin eremu bateko ikastetxe guztiak eremu horretako zaurgarritasun indizera hurbiltzeko. Eta Nafarroan ikasturte honetan bi greba egin eta gero irakasleek mobilizazioekin jarraitzeko asmoa dute, Leire Martinez. Hezkuntzako bigarren greba ondoren, LABek, Steilasek, Komisiones Obrerasek, ELAK eta UGTek manifestazioa deitu dute maiatzaren 24-ko Nafarroan. Hezkuntza sailaren blokeoaren aurka izanen da. Antza, irakasleen bigarren greba hau eta gero, bilera eskatu zioten Maria Txibite presidentari, baina oraindik ez da irakasle eta sindikatuekin bildu. Beraz, ikasleak irmo eutxiko diote manifestazioari maiatzaren 24-an Iruñean. Gasteizko gaueko aisialdirako zenbait espazioak indarkeria matxistaren aurkako prestakuntza jasoko dute. Helburua lokaletan gerta daitezkeen indarkeria matxista kasuak identifikatzea eta antzematea da. Espazio hauetako langileek jasoko dute prestakuntza. People, Le Coup, Mitika, La Cassette, Toloño, Glass eta La Comarca. Telesforo Monzón laborategiak naziometroaren 5. neurketaren datuak jaso ditu eta honen arabera herritaren erdiek uste dute osasun publikoak baliabide eskasak dituela. Besteak beste 10 herritaretik 7 uste dute aurrez aurreko hitzordua askatzeko aukera okertu egin dela. Osasungintzari dagokionean herritarrei galdetu zaie ea osasungintza publikoaren edo pribatuaren alde dauden. Eta herritarren gehiengoak osasungintza publikoaren aldeko jarrera erakutsi du eta etorkizun batean osasungintza erabat publikoa edo gaur baino pisu handiagoa izatea nahiko luke. Aurreko neurketetan bezala, baiezko edo erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera kontrakoaren hirukoitza da.
Espainiatik eta Frantziatik independizatzearen ingurua galdetu zuenean, neurketa honetan aurrekoetan bezala, kontrakotasuna izan da proportzio altuena izan duena, 1940-arekin. Dena dela, galderaren aurrean erantzun ez duen jendea, inoiz baino altuagoa izan da, aurreko neurketetan baino. Eguneko titularrak aipatuta, heldu zaiogun eguneko gai nagusiari. Ikastetxeetan segregazioarekin bukatzea da hezkuntza sailaren lehentasunetako bat. Eta ildo horretan zenbait neurri jarri dituzte martxan urrengo ikasturteko matrikulazioari begira. Behin betiko zerrendak eskuan, eskolen erdiak dagokien zaurgarritasun indizera hurbildu direla azpimarratu du hezkuntza sailburuak. Hezkuntza sailak ofizioz zehaztu du ikastetxe bakoitzerako erreserba. Erronka sozial bat dugu aurretik eta hezkuntza ere inplikatu egin behar da. Diru publikoz ordaindutako ikastetxe guztiek batera lan egin behar dute. Gizarte kohesionatuago baten alde, ikasle guztiek aukera berdinak dituzten hezkuntza sistema baten alde. Beraz, denbora eta egonkortasuna behar dira eta aldi berean, urrengo aldaketetara egokitzeko malgutasuna eta gaitasuna. Eta Nafarroan ikasturte honetan bi greba egin eta gero irakasleek mobilizazioekin jarraitzeko asmoa dute. Aitortu behar diegu langile guztiei, eta ratioak hobetu behar ditugu hemen, Nafarroan. Laburbilduz, mobilizazio honekin eta... Eta hezkuntzatik euskarara egingo dugu jauzi, izan ere zorionekoak euskararen aldeko ekimenak ekainaren 10erako aldarrikapen eguna iragarri du, Leire. Sorionekoak ekimenak datorren ekainaren bigarren larunbatean Iruñan antolatu duen jardunaldian parte hartzeko deia zabaldu du Nafarro osora. Euskaraz blaituta bizi nahi dugu, euskarari buruz gehiegi hitz egin gabe. Sorionekoak izan nahi dugu, adierazi dute komunikabiden aintzinean. Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren gibeletik, euskara historia luzea duen hizkuntza demostratu eta aldarrikatzeaz gain, etorkizun oparoa edukiko duena izango dela. Beraz, ekainaren 12an, ospakizun eta aldarrikapen eguna. Goizetik hasita eta arratsaldeko 5erdietan manifestazioa Antoniuti parketik. Duela gutxi joan dena astean aurkeztu genuen kanta, esku bat, izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10erako mobilizaziorako. Hori izanen da egun nagusia, egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da, eta gonbidatu nahi dugu jende guztia. Bai norbanakoak, noski, familiak, eta agente, bai kulturalak, bai politikoak, bai mota guzietakoak, ba gurekin egon daitezen jai egun horretan. Aldarrikatu nahi dugulako, euskera gurea dela, hemengoa dela, betidanik izan dela gurea, eta hemengoa, eta izugarrizko etorkizuna duen hizkuntza dela. Beraz, sorionekuak gu guziok. Eta jaiotza kopuruak behera egite jarraitzen du Euskal Herrian. Eustaten arabera, 2022an 3613 aur jaiotziren Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Hau da, 2021an baino 644 gutxiago. Nafarroan 2315 aur jaiotziren 2022ko otarrietik ekainera bitarte.
21. mendeko daturik txikiena. Eta Araban saskibalok entrenatzaile batek adingabe bati ustez egindako sexu erasoa ikertzen ari dira Gasteizko epaitegiak. Arabako Saskibaloi Federazioak ohar ofizial baten bidez gertatutakoaren berri eman zuen, izan ere salatutako entrenatzailea kargugabetu du. Arabako Saskibaloi Federazioak jakinarazi du erakundearen parte den entrenatzaile bat ikertupean dagoela ustezko sexu eraso batengatik. Federazioak adierazi duen informazioaren arabera, adingabe batek ertzaintzaren aurrean salaketa jarri du entrenatzaile baten aurka, 2021-2022 denboraldian egindako sexu erasoa egotzita. Biktimak junior kategorian jokatzen zuen, Toju Saskibaloi taldean Araban oso ezaguna den taldean hain zuzen ere. Biktima adingabea zen ustezko sexu erasoa gertatu zenean, momentuan etzen ausartu salaketa jartzera. Orain ertzaintzaren aurrean salaketa jartzea erabaki du eta Gasteizko epaitegiak ikertzen ari dira gertatutakoa. Bestalde, Arabako Saskibaloi Federazioak entrenatzaileak kargu gabetu du. Saskibaloi arbitroa zen eta hortik ere kargu gabetu du. Federazioak oharra publikoa egin ostean, Saski Baskonia azaldu da. Baskoniak azaldu duenez taldearen harrobiaren parte zen eta bere lizentzia suspenditu du. Toju taldeak bestalde ohar ofizial bat argitaratu du gertatutakoa gaitzesten eta biktimari taldearen babesa eskaintzen. Hegoaldeko Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazioekin jarraitzen du. Maiatzean hiru manifestazio antolatu ditu mugimenduak 1.400 euroko gutxieneko pentsioa berehala esartzea eskatzeko. Martxoak iruko memoriala jasoko duen parrokiaren lursaia erregularizatzeko tramitea onartu da. Tramitea beharrezkoa ze lursaiaren egoera erregularizatzeko eta azken gobernu kontseiluan Gasteizko udalak onartu egin du. Lursail horretan kokatuta dago Asisko San Frantzisko parrokia eta bertan ezarreko da martxoaren iruko biktimen memoriala. Hala ere, oraindik memoriagunea kudeatuko duen fundazioa edota patronatua ez da sortu. Gasteizko udalak martxoak iruko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaia erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Hau da, Fermin Lasu, Nafarroako errege erregina, Legutiano atea, Carlos Lehenengo enperadore, Plaza Martin Salinas Plaza eta errege erregina Katoliko kaleen arteko etzadian dauden lursaien partzelazio proiektuaren hasierako onarpenari argi berdea eman dio. Tramitea ezinbestekoa zen lursaiaren hirigintza egoera erregularizatzeko. Izan ere, lursain horretan Asisko San Frantzisko Eliza kokatuta dago, hotz martxoak hiru memoriala ezarriko den lekua. Partzelazio proiektuak aurreikusten dituen lursail berezietan,
Elizaz gain, hainbat igi ezin daude, ala nola Koldo Mitxelena, Odonda Praiz eta Iparralde gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martzoak iruko memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da. Momentuz ez dago data zehatzik, baina Lakuak azken hilabeteotan iragarri zuen aurre ikusten zuela 2026-rako irekitzea. Hala ere oraindik asko dago egiteke, besteak beste memoriala kudeatuko duen fundazioa edota patronatua ez da sortu. Bertan erakundeen Martzoak iru elkartearen eta memoriagararen ordezkariak izango dira. Tramite hori erakundeen sinaduraren zain dago. Hondakin eta testu inguruan Zubietako erraustegia berriro ere martxan da. Hiru aste baino gehiago hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe egon da, matxura baten ondorioz. Eko hondakinen egunean ikusi daiteke Zubietako erraustegia berriro hasi dela elektrizitatea eta emisioak sortzen. Apiril erdi aldetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik egonda hiru bat astez, baina dagoeneko konpondu dute eta berriro ere martxan da. Egunero ekondakin webguneak aurretratatutako hondakin tonen eta hori balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 ordura ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela hiru astetatik balorizazio energetikoa zero izan da, eta ez da emisiorik sortu, baina maiatzaren 7tik abian da berriro ere. Aste arte honetan, astelaneko datuak argitaratu dituzte. Bertan ikus dezakegu 374,78 ton hondakin pretratatu zirela astelenean, eta hondakin horrekin 305,79 balorizazio energetikoa sortu dutela. Erraustegiak hiru urte beteko ditu datorren abenduan, eta proiektuarekin hasi zirenetik ez da matxura izan duen lehenengo aldia. Beste hainbat akatsere izan dira bertan. Besteak beste labe galdaretan, bi errausketa linatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko gora berekin. Bestalde gogoratu behar da Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 altz genditu zuela, ala ikertu zuen Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniaria sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzaia frogatu zuen. Txosten zientifiko horren arabera 2020 eta 2021 batean 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik erdiek oso erreaktiboak diren gazmultzo bati egiten zien erreferentzia. Horrez gain lehen bi urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Testu inguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitu egin delakoan. Bestetik, lehenengo Elhuyar Zientzia Azoka Steam Gipuzkoa ospatu da Tolosan. Elhuyarrek eta Kutxa Fundazioak antolatuta Gipuzkoako 10 ikastetetako 100 gaztek ikasturtean zehar landutako 23 proiektu ikusgai izan dira Tolosako Alondegia plazan. Eta kultura arloan Niko Vázquez artistak 80ko hamarkadako Bilbo hiria birsortu du adimen artifizialaren bidez. Make Bilbo Grey Again izenpean Bilboko iraganeko atmosfera grisa eta postindustriala erakusten du sormen lanak. We'll be right back.
eta kiroletan Osasunako Errege Kopako finalaren ajearekin daude oraindik Iruñean. Ez da ala, Leire? Osasunako jokalari eta zaletuak bestondoarekin daude oraindik. Kopako partiduan Real Madriden kontrako porrotak ezie ospakizuna galarazi eta jokalari eta teknikoei harrera egin diete, harrera instituzionala eta zaleena atzo arratsaldean udaletxean eta Nafarroako jauregian. Inoiz baino gehiago Osasuna fenomenoa gorritz bestitu ditu iruindar eta naparrak. Osasuna abandonó la cancha. Todos se quedaron para recordar a los jugadores su enorme esfuerzo, para darle las gracias por habernos hecho soñar. Es la primera vez en una final que he visto más a la afición del subcampeón que a la del propio campeón. Eta buelta da Zegama Ezkorri mendi lasterketa. Igandea jokatuko da mundu mailan ezaguna eta referente den Zegamako mendi maratoia. Ia 510 korrikalarik hartuko dute parte eta beste hainbat voluntario ere larean izango dira. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin. Mundu mailan ezaguna eta referente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean lehiatuko dira 500 korrikalari. Mundu osoko profesionalek egin nahi dute noizbait Zegama Ezkorri lasterketa, Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortsal horietatik 125 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizietako denbora onena izan dutenentza dira eta gainontzeko 125 dortsal zenbait marka edota korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezain beste voluntario aritzen dira lanean. Zegama Ezkorriko hiru egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortsal banaketan eta igandeko junior trailean eta maratoian zein aurreko asteta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen mendiraura eramaten anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori egabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna, pilatzen den zale uholdeagatik eta urtengoa ere alaxe espero da. Korrikalariei dagokienez mundu osoko mendik korrikalariak izango dira Zegaman. Aurten ez dira iazko bi garei nagusiak izango, ezkilean jornet ez da nienke Brinkman ere. Biek orain arteko errekorrak hautsi zituzten 2022an. Edo nola ere zeresan emango dutenak ere izango dira asteburua Zegaman. Denen ahotan dauden Manu Merillas, Remi Bonet edo eta Jonathan Albon gizonezkoi dagokienez. Emakume korrikalarien artean berriz bi nabarmentzen dira. Eliane de Berzdal Norvegiarra 2019ko irabazlea eta Oiana Kortazar elgetarra. Kortazarrek 2011an eta 2012an irabazi zuen Zegama Ezkorri. Oraindik ordea ez dago ezer itxita, igandeko lehian ikusiko da 2023ko aizkora nork jasoko duen. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Gipuzkoako Senideak elkarteko kide den Xanti Ugarterekin egin dugu hitzordua. Efizientzia energetikoa eukiko dugu izpide, bereziki etxe bizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxe bizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nundik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztionzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara.
amabiterdiak iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Santi Ugarte, zaintzak demokratizatu dinamikako partaidea, kideak, kaixo eta ondo etorri. Kaixo. Eta tira, ez, gainean ditugu hauteskundeak eta bada momentu beroa, ez, edo beroenetarikoa, ba eskari konkretuak egiteko politikariei, ez, eta bueno, hautatuak aterako diren horiek ba martxan jarri ditzaten eskariak, herritarron eskariak, eta hor besteak beste emai inguru bat prestatu zenuten orain gutxi Gipuzkoako batzar nagusietako hauteskundetarako hautagaiekin batera, ez, zaintza demokratizatzearen gaia bera, ez, izpide hartutan. Bueno, bertan hitz egindakoetan sakondu baino lehen, Santi, zer nolako balorazioa egiten duzu, ez, mahai unguru hortaz, zea politikariak prest ikusi zenituzten, ez, zea lako erronkei heltzeko? Bai, bueno, guretzako interesgarria izan zen, zeati, bueno, hausen nahi gendun, ez, hasi, zeati orokorrean ikuste genduna zen gaiak ez dula ertetzen, hor dago, bai, potoloa, baina beti lehentasunak beste adia, ez. Eta, bueno, hau egin gendun, eta ondo, bueno, geho mahi inguru behak bost izan da ez du asko maten, baina pare bat gauz ikusi genitun, ez? Bat, ariketa demokratiko interesgarri dela danak plano berdinean jartzea, ez dela izatea boterea daukanak, eta gintzen duenak eta bestea kontra, eta orduan debatea, baina hor egontzen, ez? Eta bigarrena, ba, danak daudela ados zaintza maila igo egin behar dela. Ez dago la ondo, arazo asko daudela eta igo inberdala. Horreaino ado zauden. Eta bada zerbait. Eta egia da, ez, baina gaur egun alderdin arteko adostasunak lortzea ez da bat ere erraza, hor diagnostiko horrekin, ez bat egiten duten diagnostiko horren bueltan zer duzue azaltzeko, ez zein da, zuek egiten duzuen diagnostikoa, eta hor nola, bueno, ez, nola baloratzen dute hori? Bai, bueno, momentu enten frente guztiak zabali daude, zaintza bueltan, publiko-pribatuena, lan baldintzak, erabiltzaien eskubideak, osasun sistemarekin harremanak, parte hartzea, kopagoa, dena da zabalik, ez? Orduan, bueno, bat hori ez da, frente guztia zabali daudela, baino nondik eta nola, hasi, honei heltzen, ez dago inungo adostasunik, eta gehi esaten dugu proposamenik ere ez, nondik hasi, den aldatu eralimada nondik hasi, hori ez dago. Konplexua bada ez, gainera egia da, bueno, egoerak okerrera egiten duela etengabe behintzat baditugu kalean, ez, beharginak, zaintza emoltako beharginak protestetan, ikusitugu atzo bertan ez nola Eustatek ere jaiotza datuak ematen zituen, eta bueno, iragarritako zerbait bada ez, gutxira doazela eta guzti horrek badu zer ikusia zaintzaren sistemarekin berarekin, ez, egoera aldatu ezean zerekin topatu gaitezke. Ba, orain isil-isilik gertatzen ari dela, zuk esan dituzu ikusi egiten dianak, ez? Ba, konfliktoak eta hori ikusten dira, eta geho ba, berriak zer sortzen dian, ez? Baina ez du ertetzen egunero etxarun zerrendak igotzen ari diala, ez dute ertetzen etxetan geho eta jende gutxiago daudela etxetan daudena zaitzeko, horiek ez du ertetzen, orduan, ze izango da okerro gai hauetan, zerrendak oain baldima dira ze hilabete eta horrelakoak urtea pasako dira, etxetan ondik eta gutxi eta garestiago, orduan poliki okerrea. Eta nola egin edo behintzat egin zenuten mainguruarekin elotuta batez ere ez, ikusten zen aukerarik bengoagaitik zaintzaren problematik hau bueno, agenda politikoaren erdigunean jartzekoa? Bueno, orduan zandu da bezala, denak adoz daude, jarri berdela, baina ez deu ikusten behar denaina kemenik, inundik, inora. Guretzako oso interesgarri izan zen, mahi inguru hau gina horretikan, denekin, bueno, barkatu, PNV-ekin esesik, besteanak etorri izan da, egin gendun bilera batzuk, eta angendia garbitzen egin zuen, baina gero publikora pasatzen denean, denak pixka gehiago limatu zuten, eta orduan bakoitza kolokatzen zen, eta ikusi gendun guk, hain potola izan da, hemen fuerte hasi beste jo tiraka, eta hori ez dugu ikusten. Ez da, ipatzen zenuen lehen gainera ez, afera hain da handia ez, eta hainbat arazu elkarlotzen dira zaintzaren bueltan nola ez, ez dakigulan zerekin hasi, ez da, zuekala ere badituzue hainbat proposamen esku artean dinamikatik, hasteko zer ikusten zuen beharrezkoen aldatzeko? Bueno, frente esaten dizuk,
orokorrean dirua. Hori espada beste plano bateagoaz. Beste bikoiztu inberko dira. Oain da on kalitate eskasa mantentzeko nola geota sar gehiago izango gean, hortako bakarrik ere diru gehiago berda. Orduan, salta handi ema berda. Horrek eskatzen du adostasun handi bat. Eta momentu honetan, daun sistema, ez dago, bueno, sostengatuta dago agintzen dutenan eskutik. Baina ideologikoki, biak ere ez, batek. Eta horren, gutxiengo batek agintzen du. Gutxi horren gorrek, ba, legebiltzaren ez du gehiengorik. Orduan, guk ikusten duguna, hau azaleratu inberdala, eta orain dauden gobernoko paktutik atera inberdala, partidotako joko batea, eta gizartean hasi berdula beste debate maila bat. Baina, ordiru aipatu duzu hasi eran, eta ez, elotzen zaigu asko ideia hori privatizazioekin ere, ez, zaintza sistemaz hitz egiten dugunean, ez, beti bada hor, korapilo handi badela pribatuaren bueltan, ez, egiten denak, eta berdina agertzen zaigu osasunaren baitan, ez da, eta hor loturan estua badute berez osasunak eta zaintzak, eta hortaz ere hitz egiteko aukera egon zen mai inguruan, zer nolako harremanak daude zaintza eta osasunaren artean gaur egun, badakigu ez, kudeaketak ezberdinak direla, eta horrek arriskuak sortzen ditu? Bai, arriskuak, begira, diputazioak liderazgo behia dute, eta hori bera da arazoa, euteko osakidetzakein edo osasun sistemakein horrelako organizazio hon bat egoteko, ez? Inok ez du planteatzen organizazio txarra gan berdunik, danek esaten dute ez, hau, sistema publikotik, osasun sistema publikotik anbete behar da, ez da, eta bat, zerratik ez da horrela. Baina, konbertsa diputazioak oitzak, ero ez dago toki berdinean, eta gu planteatzen dugu hor bertan lidergoa diputaziotik kendu inberdala, eta du da, arrazuntago garbiena, edo errezena ulertzen dana, ez da, hori ez da posible batea egitea, baitu nola gabiltzan, gaizki, ez da, eta beste gauza bat, hemen kontuan oki berda, ze garaitan airean hitz egiten, ez? Horain txibertan dago pilpilean, eskuntzako paktoa, eta behar, ez da? Hori hor dago, eta han abia puntua publikoa inogestu diskutitzen, doako izan berdura inogestu diskutitzen, pribatua aparte mamertzaionik ere ez, hori hemen diskutitu egiten da. Hau izango litzake laugarren zutabea ongizate estatu goena, laugarrena, eskuntza, sistema sanitarioa eta seguridad soziala, eta hau egiten nahi orain. Nun neoliberalismoak gogor da hon, eta beste guztia entzian, gerra europeoan ondoren, beste kontesto batian, ez? Eta hau egiten nahi orain. Eta hemen neoliberalismoa dago fuerte. Eta horrekin batera, beste tokitan ez dagoena, hemen dako baita ere neoforalismoa ere fuerte. Eta hoiekin pasatzen dira gozoek, ezin koordinatu eta lidergoa zeinek ematen duen, hori da arazo potoloa. Eta horren erakusle argia badira zahar egoitzak eurak, ez? Horiei begira nolako edo tira, ez? Zer da egiten duzuen analisia, oixe, ezaten zaitzaren arira zahar egoitzei begira. Bai, bueno, guk ikusten dugu egoitzetako hori COVID-ak asko azalderatu du, jendeak ikusi du, COVID-a pasada, eta hon ja badi joizitzen ez, baina dramatikoa da etxetan gertatzen ari dena. Jende gehiena etxetan dago, eta hori badirudi, izaten dago, kultura baten bukaera dela, emakumea ilankarka hori hor dagoela, hori dena bai, baina bestokitan aurro eta hemen inok ez du esaten zer hori nola eman berdan. Eta entzuten diren gauzak, hori bai, lurralde bakoitzean diferenteak, hori beti, eta haintzen diren gauzak, ez dizu, ez da imaginatzen dago, zer nola nahi dena egitea, ez? Orduan, hori, etxean hobe, egoitzan ez, baina etxean, zer, orain arte izan da mesela, emakumeak edo zaintzaileak, antxe bakarrikan inungo apoiorik gabe, eta laguntza txiki-txikiakin, ez da, hori ez da ikutzen. Eta asunta dago, beltza benetan. Bai, ez bainera hori badira langileak batetik eta bestetik, bezeroak eurak ez zaintza behar dutenak ere ataka estuan hasteko agian ekonomiarekin lotuta. Bai, beti izaten dena, ez da etxean bat emat kontratatzen denean, kontratatzen dantzako diru gutxi eta familia gontzako asko, ez da? Eta orain horretik, propaganda horrekin, etxean nahi degula, noski etxean nahi degula egon, ez? Baina ez dago nundik abiatu eta konsenso minimo batzu, orduan, egin berdan aldaketa, aina handia da, eta ez dago klaru ez da ere nork lideratu behar duen.
Gu plantatzen dugu hori legebiltzarrak izan behar dula, handik hasi behar dula debatea, baina hori bera ere paktatu egin behar da nola hasi. Transizio bat egongo dela ikusten da, derri hor, golpea ezin diago zauek aldatu, baina abiatzeko puntua ere hori paktatu egin behar da, eta ez dago debatea. Ez, gainera egia da ez, justu, bueno, orain ez hainbeste, iragandako martxoaren 8an alako gaiak ere mai gainean jarri zirela, agian, bueno, ez, mugimendu feminista duen indar handiago horrekin bai ematen zuela asko hitz egiteko, bai, bueno, tira, emakume migratu ez, bereziki, ez, eurek topatzen ditugulako interino lanetan, zaintza lanetan, eta, bueno, hortxe proposamena bazten ez greba bat egitea, bueno, bada proposamena martxoaren 8tik ez zaintza greba bat nola iristen diozue, nola biratzen diozue horri, nolako aukerak ikusten diozue horri. Bai, guk pentsatzen dugu ez dela bakarra izango, zati, gauza, gauden tokitikan beste eszenario bat joteko, baina, klaro, gutxienez, esplotazio horrei, lan kondizio horrei erantzuna martxai, ez da onargarria, ba, bai, greba bat daude, baina greban diputazio egiten duten lana bakarrik izaten da zerbitzu minimoak horiek bete etxezela, nolabait desaktibatzeko, etxeta joaten geha, eta bueno, etxetan kontratatzen diena ordu gutxitan daudena bi ordu gozien beste batan jornada desastre bat, eta interinan kontuare hor dago, hori da gutxiengoa, ez? Guk baita ere nola indarra fuertea eta hortik ikusten da daola batasun bat honei aurre egiteko movimentu feministatikan, hor baita ere, ba, hemen daukan foralismo kontu hori ere bai, zatik, lege bat egitea, momentu enten askoet diskutitu egiten dute, edo frente egiten zanez ezetz, diputazio bakutzatik egin behar dela. Eta gu plantatzen dagoena, kondizion berdinetan joan behar dela, berme batzuk eki behar dela, kostuak noiz hasten digan, o fatura noiz hasten digan jeisten, eta hori guztia konsensuatzeko beste liderrago bat berdula, eta diputazioa egin kendu, eta legea egin legebiltzaren. Eta hau ere, ba, nahi dugu, bintzat hortan nahi geha, movimentu feministak ere aurre lortu dadin. Hau ez da asunto historiko bat, ez da emakumean zapalkuntza bezala. Baina historian edo eskubide historikotan oinarrituta neoforalismo honek nahi du jarraitzea sistema horrekin, eta legerik ez egitea. Eta nintzako berdina inesan ez dadin. Desoreka handiak bai ematen dira diputaziotik diputaziora esaterako ezkudeak eta ezberdinetan zer hobetuko litzateke ez gauza konkretutara begira bueno, ez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa mailako lege bat izango bagenu. Ez da segurenik importantiena, baina orain hirurak aidia ikerketa egiten nola egin etxeko zaintza, ez da? Ba, bakoitza beraldetik ari da egiten. Ekartzen dituzte kanpotikan, ba, bueno, ba, olako jende importantea, eta bakoitza bere ekartzen duzu koinziditzen inoiz. Zer dela eta aurrera begira ari baldin magia, hori ez du lertzen inoak, baina horrela sentzen nahi dira. Eta gaina dirua jarrita, eta bueno, da, olako eszenario elegantetan, da, ahi dirala zerbait egiten, da hori dana ez da, eta hau ez da lertzen, baina egiten ari dira. Bai, ez baina horrekin ere izan kuotak, soldatak eta barrak ere ez duerriak izango dira lurralde ez lurralde. Noski. Eta gau zergatik ematen dugu nahi horlako garantziak. Ba, gure elkartetan daun jendea, gaudenok, gera soldatan, soldatatik edo pentsio batetik biziganak. Gu bertu eskubideak, legean idatzita. Zer etorriko zaigun, zenbat kostatuko dan, goraka jungo dian presioak, beraka jungo dian, itxaron zerrendan gaudenean zergatik horten du berdeun eta ez administrazioak, eske, horrentzen aldi maitu, egon goia beti, ez da? Orduan, eskubide horiek egon berdute garbi eta denentzako berdina, ez? Eta orain horrelakoik ez da, orain aldundi batek esatu du, bueno, betu aurten egin goda, egin goko du, eta egin goitzen da, ez? Eta gero, demokratikoki, badakiu da hola koordinazioko horlako erakunde bat, instituzio guztien artean, eta demokrazian ezagutzen ez dan gauz badaka. Diputazio bak ikusten badu, han planteatzen den erabakia behantzako ez dela oso onuragarria, betatu egiten du, betoa existitzen du. Eta gaina, inoiz ez da publiko egiten ze beto egin ditun, hori gure sistema gordauka goza bat guztiz antidemokratikoa, eta hori ez zautun behar da. Bai, ez, gainera hori berez eredu aldaketa bat da, bere soil horretan beraz aukerak egon badaude. Bai, noski, bai, lege arrunta bat, guk ikusten dugu oinuen berdula transizioko lege bat edo hasierako lege bat. Eta oinarrian jarri nork, norekin, hasten dian pasoak ematen. Eta hori gutxienez, ez da ikusten posible orain bapatean,
hau da, sistema berria. Ez transizioa da, zaten gaude oso urruti, oso urruti. Eta lehenbiziko eberko luke horrelako ba, jauzi bat emateko, horrelako pakto bat, edo zerbait horrelako baino debat, hau ez dago, garbi, ez dago. Zainaia da orain gitsi behintzat Eusko Jaurlaritzaren babesean sortutako elkarrizketa sozialerako maila deitzen denak, ez, bazirudien erreparatuko ziola etxeko lan bezala markatzen zuen apur bat, ez, zaintzaren afera hori, ez, izan daiteke ez epe oso luze batean argi gehiago ikustea? Begira, gu mugitzen geha familia arteko eta erabiltzaileen elkarte bezala, ez da? Legeak, estadukoa garbiago hemengoa baino, ba, eskaintzen digu parte hartze eskubidea, bai zentroetan, bai diputazioetan, eta bai jaurlaritzan, parte hartzea. Guri ukatu egiten zaigu. Bai diputazioetan eta jaurlaritzan parte hartzeko kontseilu horietan, ararteko aipasata daukau, nola ez diguten onartzen, baina bitartean zer egin dute? Ba, sortu dituzte beste mai batzuk, konsensurako beste mai batzuk, ez? Hau da bigarrena, orain egin dutena, hau entzun gendu ni ez dugu, hau guri, hortan, eskubita dukona familiarrak eta nola baita representatzen ditugu nahi, ez dio zer esan, eta hor zerbait itzetzen hasi dira, eta inon ezakien hori atxero etxonik ez. Orduan, jabada beste toki bat, nun asaltzen da, beraie konsensua bilatzen dula. Eta beste maila bat konsensuokoa topatzen dute, hirugarren sektoreko erakundeekin ez. Hirugarren sektorea oso importantia da Euskal Herrian, baino, hoiekin egoten deranean, planteatzen dute beti, apoio bezala, beraientzako apoioa bezala dutela, eta erabili egiten dituzte. Eta horrekin, ba, beraiek egoten dira lagun berrekoakin, baina gurekin, familiarren eta erabiltzailean representatik ez dira egoten, ukatu egiten digute, eta horrela dago. Eta hori nola uler daiteke ez, izan ere zaintzaz hitz egiten entzutea, ez bada, zuek bezalako jende bertan lanean dagoelako, eta gero eratzea alako maiak ez, zuek ja erakusten zuen ez, problematika gogorra badela, eta ez, neurriak lehen bailen hartu behar direla, eta ez entzuteak. Horrela da, guri bet, bilera, hau behi gaztaldena hiru diputazioetan da Jaurlaritzan ez, lehenbiziko bilera jun izan gehan ean altzai zu, parte hartzea esaten dezuet, zenbati ordezkatze zuen. Eta guk aldegu nahi, baina beste inor ez da juten zentrota jendiek egin egotea. Gu organizazio ez geha hondiak, zatik modan ez da egote militantzi hau, hau sarran kontu da militantzi hori oso jende gutxi guztetza jo, gabiltzano gehiago geha prozesu batzu pasaditugulako eta ikusten duena zer dan, baina beti galdatzen digute hori, eta ez da ez, guk geha bakarrak eta legea jartzen du eskubida dauka, la orduan zenba gehan ez di importa. Gehio gaina, egin behar zuten azuk erreztu, eta guri gaztoak, eta goza batzu finantziatu, ezin geha jendiai kota eskatzen jardun lan daukan egin pertsona bat, familiarteko bat egoitza batean, ez, da trantzi hori pasatzen, ez. Eta, bueno, hori dago oso, bueno, ez da ezagutzen kanpora, baina dago, hau ez da gauz demokratiko bat. Ez bintzatea, hasieran esan duzun horren arira ez, nola zaintzak dituen arrakala hauek ez, lehen pertsonan bizitzen ez ditugun momentura arte agian ez garela konturatzen hor. Arrakala handiak ikusten dituzue agian belaunaldi berrietara kontu hauek azaldu ez, eta agian gizartea gehiago astintzeko. Bai, sartzea eta bizka bajatzen juta eta hori ez da moda, nioiz da normalian gizartea bizika bestaldea behira, ez da, baina hori bai dela goz bat prestatzen joan berdana, ez. Guk ikusten dugu panoramako eta beltzagoa dela, pentsatzen dugu, hau, gizarte baten zerbitzuak eta berrian bermeak izan beretula jendea bildurrakin ez dedin urre hau nola izango nahi zaindua, zeinek zainduko nahi, etxean ez da katin hor, diruak kendu egiten dute hori guztia, ez da. Eta lehen esan dizutena, orain, hau, trasladatu ezkeo, hezkuntzara, hemen egiten nahi dena da, hezkuntza pribatu izango alde bezala, aiba zure semea, aiba diru bat, eta nahi zun tokira mantzatzu pribago aldi madare. Hori plantatzen da zuetak, ezin laike ez da, hor nor kartetzen du ondo, ba, diru bat dutenak, baina publikoa dana, ba, asko eskazagoa da, behira. Gipuzkoan publikoak egin zian oindala urte batzuk, udalekoak ziren egoitzak, ez? Horrein dia aldundianak, eta ja udalak eta erabiltzaileak ez dakita aie publikoa denik, udak eta sartu dute pribaua goiti bera, eta horren ez du existitzen gu jute batzun zaitez, publikoa da, egun alkatena esatea, ber, ze pasatzen hemen ez. Atzo, alkate batek esatezean, publikoa den, hau Gipuzkoan, publikoa den errezintzi batean, beraiek herrian notxura zutela urtean behin festa bat egitea eta gerturatzea, horrelako asko itxezionak, eta enpresa peribatu esan zion ez ez.
ez daukela autorizazioak, enpresa hori Zaragozakoa da, eta ez daukela autorizazioak, publikoa da, eta hori pasa inda, ondala egun gutxi. Bai, izango da, errepikatzen den behinez, kudeak eta arlo pribatutik eramaten denean. Hala ere, hori berez ez, tokiak eurak publikoak diren enean erreza beharko luke ez, alakoak gelditzea edo... Bai, publiko baldima da, ba, bueno, lehenbizi alkate esan berreko, bueno, nola, bai, hori diputazioa nahi, publikoa da, bueno, ba, ni banoa, ez, eta hau ikusten da, eta egia da, ba, udaletik ere, ba, asko utzi dala diputazioak egin dadin, nahiz eta eskumina behaien izan, orduan, nik uste, lagatze prozeso bate badaola hortik, ez, eta benetan, guk ikusten dugu, fuerte sartu berdala, eta lehen esan dizutena, ez dugu ikusten inor, banak haute zanean dana dute, arazoa, baina arazoa ikusten dute, ez? Agintzen nahi dianak, horretik haidea horren beste jende kanpotik ekartzen, baina dauden tokitikan eta aldan gutxienak gaztautan olein berruten, hortxe, aguanta, baina badakite zer daun, ez? Eta bestaldetik ikusten duna da, aurrean daudenak, bai, baina gogorregia eta jungo algea, sartuko algea, horreko konfrontazi bat jungo algea, eta horretik diot, neoliberalismoa eta neoforalismoa dauzkau, eta horiek puntzazu txikiekin ez ditugu usatuko. Oso konfrontazioak asunto batea joan behar du. Beraz, mahi ingurua bueltatuta ez, Gipuzkoarako hautagaien artean ez, justu agian itzitrako orduan doakotasunaz, publikotasunaz ere gatazkak izango ziren. Bai, bueno, konsensua itzatanek erabili zuten ez, konsensatu erdara ez da, eta bueno, hori ondo dago. Baina hori ondo dago gauza gertua daudenean, ez? Hain urruti daudene, lehenko ejemplara noa, ez da, eskuntza sisteman. Bai, konfrontazioa dago, bentsa, ze diskusio daudene, azken duko muntan, ematen zuen hau bazi joala, eta badaude, bai, baina zertan gaude adoz. Hori trasladatzen bada, zaintzara, konponduta dago, gaia, betu nun gauden, ez? Horrea iristeko konfrontatu gabe, hau da, paktotxo batzuk eginda, eta hau pixka dotore hau jarri eta txukuno eta barro horrekin bada, edo sartu inbergea, ez? Diru asko berda, hau beretokian jartzeko. Eta diru asko, dirua sortu inberda, edo beste tokitatik hankendu, horrela. Ez, kudeaketaren aldaketa eta zentzu horretan, egon esaten duzunaren bide horretan hasteko ez, Gipuzkoara begira kontseilu baten eraketa ere proposatu duzu ez, iraupen luzekoa, zeintzaren bueltakoa, zein da proposamen hori zehazki? Horrekin, bueno, zan transizio bat egiteko, ez da, hau berez lege bat eta gar, baina, bueno, egunari eutzin bertzaio, eta urte horren atzetik burrengoa dator, eta jendia goitzeta goten da, eta egiten da, eta bizita hori, ez da, orduan, guztatzen dugu, bintzat, eman dezaun, jauzio bat, urratz bat, ez? Eta egin dadin kontseilu bat zaintzakoa soilik. Zatik, hori da beste arazo potolo bat egiten duguna, gizarte zerbitzuak. Eta kau, gizarte zerbitzuak da gauza oso zabala. Eta hemen aldatu dana da zaintza, zarren zaintza. Galako asko, etxeko, oza, familia eredu aldatu dalako, emakume inkorporatu dalako eta naskatu egin dalako beti hau egiten, ez? Orduan, aldatu da guztiz, eta gut nahi dugu egitea zaintzakoa. Eta horrekin zen lortze du, gauz ikeragarri bat, informazioa hilero eukitzia adibidez, guk ez dakio. Jakiteko zenba dauden itxarun zerrendan, inber dugu, jun batzorde nausita, eta batzorde nausita, eta baten batek egin dira galdera, eta handik irile bat batzutua, edo jakiten dugu zenbat, eta uplantatzen du jarraipen egin berdala motxean, zenba jendea idan eskatzen residentzira, zenbat etxeta, eta hori izan dadin, gardena izan dadin, ez? Guztoko arazoi gabe, orain arazoi ditugu daneako. Eta alako beste egit, oza, beste lurraldetan, Araban eta Bizkaian kasu honetan ez, ikusten dituzue aukerak alakoak ere martxan jartzeko datozen lau urteetan, egia da ez duek azkenan Gipuzkoako elkarte ezberdina bat uzaretela bide honetan? Bai, hau, bueno, pasua eman dugu Gipuzkoan, ikusten genitu lako kondizioak, orokorrean, han ez dago giro neoliberal hau, ez dago. Oiak, egoitzetakoak, eguneko laro eta bostean dia itunpekoak, dia publikoak, baina oian finanzazio eta hori ez dago beste lurraldetan. Orduan, gertuo dago han zerbait egiten azteko horretik gain, Gipuzkoan hasi ginen pixkat, ikusten dolakoan errexo edo gertu hotelaiken indarrak,
eta baita ere ba gehiengoak eta asuntori hortik hasi ginean, baina arazoa toki guztietan da berdina. Bai, ez egia da justu oraingo hauteskundeen bueltan bereziki Gipuzkoan hitz egin dutela zaintzaren inguruan, ez agian bestetan ba Bizkaian esaterako noski enpresetara begira gehiago, beraz datozen hauteskundeak aintzat hartuta, ez? Bueno, espero da benetako aldaketarik lau urtetan bukatze alderan ez hor zer mezu duzu zabaltzeko. Gor oso kezkauta gaude. Gau, gaude lehenbiziko lerroan, ez? Familiarako gaude eta geuk adinatik gane baino gu bakarrik ezin dugu. Esperantza handiena movimendu feministan dago, hor daukalako bolako bultzada edo momentutan gizarteak errespetua dion movimendu bat, osatu inberda, epea jarri berdia, ezin da bakarrik batalla kultural baten saion hemen egunero gertatzen da, eta bitartean gaina neoliberal hauek ari dira beste alternatiba oso gogorra, oso pribatutakoa, edo oindauko mesela ez da daude, goitza pila bat handiak eta esku pribatutan urte pila bateako. Orduan, sartu inberda horren, gukor bai badako horrelako kezka bat, honei buelta amateko asko sarata handiago berda, movimentu handiagoa berda, eta movimentu hori egon badago batiz bat lan konbeniotan. Hor badago, jendea aktibo dago, hileroko bratzen da, eta hor badago, ez? Baina gainontzeko estamendotan ez dago hori. Bintzat, esaten duzun bezala bai ikusten da, ez? Zaintzaren bueltan jaruten duzu pertsona ezberdinek, edo batzuk lanean izan, bestatzuk familiar bat baldin dago duzu, izan dezake lako-alako egoeran, ez? Badaudela baldintzak elkarrekin borroka horri heltzeko. Bueno, geho, honekin batea, ikusten da asunto komunitarioa eta komunitatea sortu behar diela, beste, gauza beste era batea izango diala, baina hor bertan ere ez daukagu toki bat edo olako zentron bat ari dana aurretik lana egiten, beste arlo batzutan dauden bezala, ez da hemen ez dago. Eta gero diputazio moitzen diruakin ikerketa lanak egiten dutzenak, idazten dutzenak, dena diputazioko diruakin moitzen dira, eta hori egintzen dura ondo moitzen du. Oin, pertsa honekin, mainguru honekin ikusi dugu, Amaika telebistak eta beste zenbait izan dira informazioa eman dutenak, baino prentsa neoliberalak eta telebista neoliberalak ere ez dute, ez da itxaure ere egin berria izan den gauza bat, zerbait interesante izan dena, eta berria, danak abizatu zauden, ez da itxaure. Orduan, badakigu noren kontra, haigian. Eta hauek aldatzeko berdu askoz movimentu gehiago, askoz kompromitzo gehiago, indar, politiko eta sozial guztien arte. Bai, ez, eta hori xe ikusi beharko gugea lurralde mailan, ez, foru hauteskundeetan zer gertatzen den, baina, bueno, behintzat egia da, ez, eta aipatu dituzula zaintza komunitateak, eta antzekoak, nahiz eta prezedente oso potolorik ez dugun agian, ez, udalerri txikietatik egia da hor zabaldu daitekela bestelako, bueno, lursoru bat. Bai, bueno, hasi ezkeo begiratzen, toki batean da bestean gauzatxoak egiten ari dira, ez, beste era batea, ezke, etxetan ez dauka jenderik, jende asko daio etxean, eta bai, batzukan, bestiakan, eta nola izango da orduan, badao kezka hori ez, baina hortik edo sozi diferente etxetik aparte, berdu hori bera bultza, ikerketa hori bultza, nora nahi den ematea, nore gordain duen berdun, hori edanak gordaude, eta goz potola izpasek edo duzten, bai, beste gortzi izango dia, bai, kolore politekin maraztuk etxu gauz batzuk ez da, baina asunto potola etzai duzten. Basat niate pingarin iotik denbora dela eta menutzi behar dugula elkarrizketa, mila esker Santi gurekin tartea guartzaren, gertutik jarraituko dugu ez guztionen ibilbidea, emaitzak eta espero ditugu emaitzak, beraz hori xe mila esker eta hurren gara arte. Guretzako oso garantzitsua da laguntzea, hau hola sareratzen. Eta horrela ditzi gara albiztegiaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte, duen zan.